Kaixo lagunak, hemen gaude. Bideo berri batean, eta gaur euskeraz izango da bideo hau. Max probatuko dugu. Oso nire ustez, oso ona da. Ere bai, Grey tokatu zait. Grey hau da, begira. Oso ona da. Da nola frankotirador bat. Tokatu zait, hemen. Vale, ni Euskal Herrikoa nahi, eta nire zait asko gustatzen euskera baina. Dedikatuko dut bideo hau euskerara. Neska eta mutilak, mesedez eta jadorez. Jarri algaduzue, jarri like, mesedez. Ez du kostatzen mesedez. Vale, Max dauka lau basiko. Ondo, bai. Eta da oso ona, nire MZ-ak ez da oso ona, baina eta bere ulti da korrika gehiago egitea. Hemen daukat flash bat, eta bueno. Oso gozo dago. Flash hau. Da sandiarena. Bualili hori. My chest. Zipino. Horreiter, Lili. Lili dauka bi basiko. Eta ama lau. Ui, nika. Why is everyone so slow? Badakizue euskera dela Europako hizkuntzarik zaharrena. Daukat? Ez daukat. Begira. Finks meka tokatu zait. Bueno, bagoaz. Nahi baduzu ekar parkinen euskeraz ere bai egitea, lagundu egiteko, zeren niri asko kostatzen zaizkit. Baina, bueno, jango gara. Daukat, 12.000, bueno, kasi 13.000, Turbo time! Hemen, zestau, 33 gradu daude. Buah, irko du. More energy drink! Irko dizuet. Try to keep up! Orain da. Kasi hiltzen naute, Nora zoa. Need more energy drink! Yes! Partida, ningur. Komentarioan jarri, gustatzen bazaizu edo ez gustatzen bazaizu euskera. This is just the warm-up, right? Hiru dira. Buah, es que flash hau.
Ze pasada. Buah, Frank hilko dizut. Barkatu baina hilko dizut. Terrena Max Need more energy drink. Ulti eta asko kostatzen zaiola Sizzle. basikoak kargatzen. Oso kagoiak naiz. This is just a warm-up, right? Vale, Shelly. Gara arte, Shelly. Faster than lightning. Hemen geratuko naiz eta janko du nire flash. Broma zer, txentzazela. This is just a warm-up, right? Hil ditut. Hil, no hil. Ui. Faster than lightning. Ze ondo. Free energy. Se kageta. In the lead, winning number one, best of the best. Woo! Max to the max. Vamos, oso ondo. Gustazuga. Itxaron. Eta? Eta dut 5.000 daukala. Bueno. Gustatu zaizue bideo hau euskaraz. Like eta mesedez apoiatu, bai? Venga, ondo pasa.